Se da kizun, es que ni que está aquí te sirves. Se oye, ma que sube, verganaco tan viejo, joven ya también bate mate que no. A León, zumba na kizu urtin go verganaco jaixetan, a ver, verganaco grupo en bate, joven ya también. Está ahí, pa. Bergaratuak bat, dibidez nebulosa. Bai, eta kontzertu gehiago bebai, eh? Aparte, adibidez martitzenian, ba, perlak eta fiak. Wow, asko dakizu, zuk, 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 jainzitan jobiozu, ez da? Bai. Eta, noiz ba? Igandian. Igandian jobiozu? Igandian, ba, kilometrotako movida denakien, txotnetan. Ah, bai, eta ze hor dutan? Batzaleko zazpitzerritan. Ah, bale, bale. Barkatu, badakizue urtean Berganako jaixetako aztelenean lakete jobia ben txosnetan ala ez? Zeinik? Laket badago ala ez? 50%, bai ala ez? Ondo, ondo. Eta zuek badakizue aurten lakete jobia ben? Bai jobia bai. Noiz? Aztelena. Ondo, oso ondo, oso ondo, txalo bero bat, oso ondo, oso ondo. Zu Bergaran egon bihaza? Ni, klaro. Bergaran egon. Hombre, nuna egon ez ba. Ha, bat zu pregunta hau eta bau ez doi guzta hoiela, ha, Berlin. Ah, ez, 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 Bergako jaixetan Bergaran. Galdera bat, galdera bat, aurten jaixetan be, bokailua prepau betxo zue, ala? Bokailua bai, prepau berditio. Bai? Bai. Aize ondo, ezkio. Ta, hola, noen alai ba alda, hola, bokailo eskaintzan, zeo ze? Ah, bai, igual bai, eh? Korto lehiak etxia, imida, badak izue, bai, ez, bimia dia iru zero. Imida? Imida, ba. Zen bat ez dago, eh? Badak izue noiztan? Domekan. Oh, zo ondo! Imbio zue ato dezo kortu, hombre? Bai, bai, bai. Aguk ingo fijo. Fijo! Bate bi, mutxienu. Bate do bi! Bai, bai. Eta zuek bak izuen nola nola ezaera zahar bat azten dana. Xaxau? Eta ondo pasau. Apa! Apa! Olako zehose! Olako zehose! Urrutiko intxe horrek amalau, urren atu eta... Lau! Ondo, puzterri bat! Puzteak erdia... Puzten! Bi! Oso ondo! Eta xaxau... Eri hartakio. Xaxau... Borroka hau eta ondo pasau. Borroka hau eta ondo pasau. Eh, du! Oh, no! Zue, magakizue, nola dan, nola dan. Nola dan, xaxau. Eta gutxi gaztau. Urrutiko intxaurrek amalau, urretu eta... Xaxau. Ondo, intentu ondo. Xaxau. Xaxau, borroka hau eta ondo pasau, hola. Hola. Agur, majos. Ai, entreunez, ez dakizula zera hon jaixetan, hemen atorni zehoi esplikatzera. Lehenengo eta behin ikasle bazkaixa gango da, bide berrin goxo-goxua, eta horren ostean elektrotxarangia, eta behatziretan txosnen irekera oso garrantzitsua. Eta ondoren furgonetik hartuta erritxean ziar, bazun sistemek, bere eman alditsua emango dau. Eta ondoren, aspetxiar batzu, fraide eskriu, eta ondoren, bere atzetik bazun sistemek kriston girua jarriko dau bide berrin. Gero zapatuan berriz be kalera irtengoa, alde batetik kantu jirat potente bat, ondoren presun aldeko bazkaixa, eta gero bertso triviala, mundiala, mundiala. Eta honen atzetik batukada feminista, bua, ke pasada. Eta gero etorriko dide gabeko kontzertuak, alde batetik makona lekitxarrak, kristo martxia, ondoren boligorn, iparraldekuak, eta bukatzeko Bergarako betek antologieta DJ maratoia, superguapua. Gero etorrikoa domekia, dantzako rezakia, klaro, baina demasa eguna, demasa pasako dune eguna. Bertan antzerkisa, magia eman aldisa, eta Bergarako askaiter pelo estrio eta ondoren arrezian zulo kontzertuak. Eta gero nola ez, eguna ondisa, gure astelena, eguna ondisena, erein eguna, autodeterminazioan erabakitzeko eskubidean leko eguna. Bertan, atzaldian, laket erromeria potentia, eta gero, nebulosa Bergararrak eta DJ Bull amaitzeko. Amaitzeko ez, aste artea geratzea jago ondio, ez buruak eskua buru eraman. Aste artean, taldeko zazpiratik aurrera, fiakraz eta perlak. Eta honekin bai.
Xaxau eskutu egingo da, eta Bitori Natxo higo. Eta datorren urte arte. Bueno, eta gogoratu, bide berri eta Bergara osoan jai libre eta aske batzu nahi ditugula, eh? Errespetuz jokatu. Ez dio onartuko eraso sexista, homofobo eta rasistaik. Eta inguruko inguruburuak ime txintxo portatu. Bai, gutxi gaztau, gutxi! Plastiko gutxi erabili eta berri erabili! Eraman basua taberna batetik bestera! Eta ara kamaren goita izan, hemen erabili, hemen jarri, ez beste plastikoik! Gogoan euki gurekin ez daren dan ape bai. Xaxau! Borrokau eta ondo pasau!